Bai, jabetzen gara, baino baita ere egia da Ezker Batuaren baitan argi dagoela hiru alderdi ezberdin zeudela. Alternatiba honen honetan apostu soberanista egiten du Euskal Herriaren Bildu barnean, soberanista independentista bezala ulertuta. Geuk egiten dugun apostua da Txikipen Azkeko federalismoarena Izquierda Unidaren baitan, eta Ezker Batuak egiten zuen apostua nik uste inork ez aukala oso argi. Horregatik joan zen, bautetan zehar bozka galtzen, ez, batzutan leku batean zeolako eta bestatutan bestetan. Horregatik nik uste behin oinarriak argi dauden, hortik aurrea hasi behar zenela eraikitzen. Horregatik esaten nintzen ez dala ona hauteskundea direla eta ez direla oso ezberdinak diren taldeak elkarbanatzea, zeren eta gero eguneroko lanean horiek bananduz dihoaz. Beraz, gure proposamen hau da, gu oso lasai goatze hauteskundetara ulertuta oso proiektu argia dugula, inori ez diogu esango egingo ez dugun ezer, eta egingo dugun guztia aurretik aipatuko dugu, eta hortik aurrea esan bezala, guztet egia da Euskadin gauzak ez direla oso txukun joan, baina egia da baita ere, proiektu estatal sendo eta federal baten barnean daudela.